Pandemiaren etenaldiaren ondoren aldarri feministak kaleak hartuko ditu berriro martxoaren 8 honetan, gizarte berdinzale baten alde eta indarkeria matxistaren aurka. Besteak beste, zaintza jarriko dute erdigunean gaurko mobilizazioetan. Euskal Herriko mugimendu feministak esaterako publikoa, doakoa eta integrala izango den zaintza sistema bat exigitzen du. Euskal Herriko bilgune feministak ere dei egin du antolakuntza feminista zaintzaren eskubide unibertsala lortzeko. Eta emakumeek gorputzaren eta itxura fisikoaren gainean jasaten duten presioa landu du aurtengo martxoaren 8ko kanpainian. Itaia emakumeen antolakunde sozialistak berriz egiturazko miseriaren eta biolentziaren aurrean sozialismoa eraikitzeko deia egin du. Mugimendu feministak 100 ekimen antolatu ditu martxoaren 8rako eta tokian tokiko protesta ekitaldietan parte hartzeko deia egin die herritarrei. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongitorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez Deustuko estudioetatik ari gara, zuzenean, eta hemendik eta hartu bitardiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Martxoak 8 ditu gaur asteartea da, eta esan bezala, langile emakumearen nazioarteko eguna dugu gaurkoan, eta 11 telebistak ere, aipatzekoa, urte osoan zehar berdintasunaren aldeko apustua egiten duela, emakumeen talentua lehen lerrora ekarrita. Hamaikan, teknika arduradunak, kameralariak eta grafismo arduradunak emakume izena dute. Eta administrariak, edukien arduradunak, aurkezleak, kazetariak, teknikariak, sareen kudeatzaileak. Aldatu ikuspuntua. Segi borrokan. Martxoak 8, emakume langilearen nazioarteko eguna. Esan dugu, martxoak 8 honetarako hainbat eta hainbat ekitaldi prestatu dituela mugimendu feministak, herri eta hiri desberdinetan Gasteizeragoaz, bertan baitago Estilanao lankidea, eta berak emango digu ekitaldien berri hainbat eta hainbat direlako, ezta? Ekitaldi ugari antolatu dituzte egoizean zehar, alderdi politikoek eta sindikatuek, Euskal Autonomia Erkidegoko instituzioei dagokienez, Arabako Foru Aldundiak 11etan prentsaurrekoa eskaini du, Gasteizko udalak adierazpena egin du 12etan, eta ordu berean Denis Itxaso gobernuaren Euskal Autonomia Erkidegoko ordezkariak gobernuko ordezkaritzan kontzentratu da. Sindikatuek ere mobilizazioak egin dituzte, tartean ELAK Donostiko kursalean izan da, ELAB Bilboko Foru Jauregian eta UGT Moyua plazan. Eusko Legebiltzarrari dagokionez, prentsaurrekoa eskainiko dute gobernu kontseiluaren bileraren ostean, eta bertan Beatriz Artolazabal izan da. Hori esek Euskal Autonomia Erkidegoari dagokionean, baina Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian ere badira hitzorduak. Nafarroari dagokionez, Nafarrako parlamentuak bat egin du emakumearen nazioarteko egunaren harira antolatutako ekitaldiekin, Iruñeko udalak elkarretaratzea egin eta adierazpen instituzionala irakurri du, eta sindikatuek bestetik elkarretaratzeak egin dituzte egoitzetan. Ipar Euskal Herriari dagokionez, mugimendu feministak Baionan eta Pausun deitu ditu mobilizazio nagusiak. Hori esek goizak eman dituenak Euskal Herrian, baina arratsalderako espero dira mobilizazioak. Arratsaldeari begira, hainbat mobilizazio eta bestelako ekitaldiak antolatu ditu mugimendu feministak. Baionan 6etan abiatuko da Merkatu plazatik mobilizazioa, Bilbon 7:30 Jesusen bihotzatik, ordu berean Donostitik Antigoko tuneletik aterako da manifestazioa, Gasteiztik hemendik San Anton plazatik aterako da 7:00 eta Iruñean 8:00 Antoniotitik. Eta gaiz aldatuta, nahiz eta nolabaiteko balotura ere baduen, Altan Bernedoko langileek, horietako asko eta asko emakumeak, bertan bera utzi baitute egiten ari ziren 100 egun baino gehiago iraun duen greba, izan ere aintzat hartu dituzte, beraien eskarietako asko ezti.
Bai, hala da, Altan Bernedoko botika enpresako langile batzordeak adierazi duenez, azaroan abiatu zuten greba mugagabeari amaiera ematea erabaki dute, zuzendaritzarekin akordioa lortu dutelako, 100 egun baino gehiagoko greba mugagabearen ostean, Bernedoko fabrikako 150 langilek KPI indizearekin blindatutako hitzarmena izango dute kimikako estatuko hitzarmenaren ordez. Borroka sindikal eredugarria izan dela azpimarratu dute langile ordezkariek, izan ere elementu garrantzitsu ugari tartekatu dituzte, besteak beste gehien bat emakumez osatutako plantilla bat dela. Azaroan abiatu zuten greba mugagabea Altan Bernedo botika enpresako langileek, besteak beste hitzarmen berrian KPIren araberako soldata igoera jasotzea eta lanaldiari eustea eskatzeko. 100 egun baino gehiagoko borrokaren ostean akordioa lortu dute zuzendaritzarekin eta blindatutako hitzarmena izango dute kimikako estatuko hitzarmenaren ordez. Sindikatuen arabera, Bernedoko fabrikako 150 langileek, gehienak emakumeak direnak, kimikako estatuko hitzarmeneko baldintza askoz prekarioagoak aplikatzea saiestu eta helburuak lortu dituzte. Izan ere, aurreko eskubide guztiak errespetatuko dira eta soldaten igoerak KPIarekin lotzen dira. Hori guztia enpresaren hitzarmenean islatuko da 2020-2024ko indarraldian. Langileen ordezkariek greba mugagabea borroka sindikal eredugarria izan dela azpimarratu dute elementu garrantzitsu ugari uztartu baititu. Besteak beste, Arabako mendialdeko eremu isolatua, multinazional bati saldutako enpresa eta gehien bat emakumez osatutako plantilla. Eskerrik asko besti lanao eta esan bezala martxoaren 8 honetan aldarrikapenez beteriko eguna datorrela. Izan ere 2022 urte honetan oraindik ere esparru asko eta askotan urrun gaude emakumeak berdintasuna lortzetik eta horietako bat lan esparrua da. Datuak esanguratsuak dira soldata arrakala, prekarietatea, behin-behinekotasun tasa handiagoa eta baita ere zaintza lanen feminizazioa eta prekarizazioa. Aiara Deurreta lankideak batu ditu xehetasunak. Emakumearen nazioarteko eguna delatan, Eustatek, Euskal Estatistika erakundeak emakumeen lan baldintzei buruzko txostena argitaratu du. Horren arabera, baldintza prekariagoak dituzte emakumeek lan kontratu motaren lanaldiaren eta malgutasunaren aldetik. Bada, txostenaren arabera lanaldi partzialak gehiago eragiten die emakumeei gizonezkoei baino. Zaintza lanetan gainera emakumeek ordezkapen handia dute, bai ordainduetan, bai ordaindu gabeetan. Eta etxeko lanei dagokienez, emakumeek gizonak baino 0,6 ordu gehiago igarotzen dute egunean. Modu berean 1,6 ordu gehiago ematen dituzte egunero seme-alabak zaintzen. Pandemiak agerian utzi du zaintza guztiz beharrezkoa dela. Izan ere, mugimendu feministak aspaldi zaratu zuena berretsi du izurriak. Zaintza lanak emakumeen gain erortzen direla, etxeko eremu pribatuetara eta horiek ez direla aintzat hartzen, ez simbolikoki, ez ekonomikoki. Baita familiatik kanpoko zaintza negozio bilakatu dela ere. Horregatik mugimenduak nabarmendu duenez, zaintzaren antolaketa bidegabea eta diskriminatzailea da, eta egungo eredua gaitzetsi du. Hori dela eta zaintza sistema publiko baten inguruko aldarria zabaldu du mugimendu feministak, eta lelo nagusia izango da aurtengo martxoaren 8ko protesta askotan. Mugimenduak ez ezik sindikatuek ere exigitu dute zaintza sistema publiko komunitarioa. Bada, labek deitoratu du privatizazio politiken eta negozioaren aurrean, konpromiso politiko eta instituzionala falta dela egungo sistemari aurre egiteko. Era berean, elak denentzako zaintza publikoa exigitu du. Izan ere, sindikatuaren ustez, soldatapeko zaintza lanak eta zerbitzu sozialak gainbeheran doaz. Gobernariek azpikontratazioaren eta privatizazioen aldeko apustua egiten dutelako. Martxoaren 8an 11 protesta egingo dira Euskal Herrian, eta hiriburuetan ez ezik herri gehienetan ere izango dira ekitaldiak, eta Emakundeko zuzendari Izaskun Landaidak, herritar guztiak animatu ditu martxoaren 8a dela eta deitu diren ekitaldietan parte hartzera. Hiriburuetan arratsaldean egingo dira manifestazio nagusiak, Donostian arratsaldeko 6:30, Gasteizen arratsaldeko 7:00, Bilbon berriz arratsaldeko 7:30, Iruñan gaueko 8:00 eta Baionan arratsaldeko 6:00.
Gaurko egunean ere nazioartera begira jarri behar gara. Zentralitatea hartuko du gaurko egunean ere Ukrainiako gatazkak, izan ere emakume aurpegia duen gatazka da, gogoratu gerra legea indarrean jarri duela Ukrainiak eta beraz bertako gizonezkoak bertan gelditzera behartuta daudela borrokatzeko eta beraz dagoeneko 1,5 milioi iheslari dauden arren horietako gehienak emakumeak eta haurrak dira. Gogoratu baita ere, Bigarren Mundu Gerratik Europan eman den exodo azkarrena izaten ari dela honako hau eta horietako protagonistak emakumeak dira. Gainera, hainbat eta hainbat indarkeriak zeharkatzen dituztenak. Maider Galardi, kazetariak analizia egin du honen harira gakoak saioan. Ni bai nahiko nuke egin azpimarra bat, eremuan bertan ere badaudela emakumeak, segurazki soldadu sartu dienak beraien borondatez. Usteet hoien bizipenak ere hemendik urte batzuetara jaso beharko ditugula, eta baita ere nola, eta ja hainbat albiste jaso ditugu ez, bai bateko eta bai besteko emakumeak nola erabiltzen ari diren gerra arma bezala, beste gudu zela iba bezala eta nola bortxatu dian emakume asko. Uste importantea dela kazetari emakumeak segitzea, ekarri ez zerrenda bat. Amagoia Mujika berriakoa, Ane Irazabal, Letizia Álvarez, Nuria Garrido, Patricia Simón, Irene Sabio guztiak gaztelaniaz segitzeko. Uste egiten dutela kazetaritza oso arduratsua, egiten dutela kazetaritza bat ezana oso ohikoa ere olako gerra korresponsalietan. Ez da personalizatzea, baizik eta kontestuan eta testu inguruan jartzea eta ituan jotzea. Hain zuzen ere, 2 asteko bueltan guztiz aldatu da Ukrainarren bizitza, izan ere bainork espero ez zuen inbasioa aurrera eraman baitzuen Errusiak, eta ordutik 3 bilera eraman dituzte aurrera, 2 herrialdeetako ordezkariak, zailtasun dena den korridore humanitarioak zabaltzeko saiakerak badira, baina esan bezala ez dira errazak izaten ari, eta bien bitartean milaka eta milaka lagun iesean dira. Ane Irazabal kazetaria Kiebetik bueltan berri da, Alemaniatik eman digu egoeraren berri. Egun gutxian izugarri aldatu da egoera, ze hasiera batean ez ustean harrapatu zituen inbasioak guztiak. Inor gutxik espero zuen gerra herrialde osora zabalduko zenik, herrialde oso hartuko zuenik. Eta orduan gu Kieven egon ginen, eta Kieven ikusi genuena izan zen hasierako ezustea, beldurra, jendea toki seguruetara edo seguruak ziruditen tokietara ihes egiten, aterpeetara. Kontuan izan behar dugu Kieven Bigarren Mundu Gerratik gutxi gora bera edo gerra hotze garaian eraiki ziren 4.500 aterpe daudela guztira, eta eraikinen azpialdean garajeetan eta horrelako tokietan asko erabiltzen dira garajeak eta bunkerrak aterpe gisa. Ikusi duguna da alde batetik hori, beldur hori, inoiz ez ikusitako iesaldia, hau da jende asko eta batez ere kotxe pribatua daukaten herritarrak haien kotxearekin, ibilgailuarekin ihes egiten saiatzen, eta beste asko armak hartzen, hau da herritar arruntak, duela 2 astera arte ez zeukatenak inolako ez dakit esperientzia militarrik armak hartzen eta herrialda defendatzen. Orduan, inbasio honek ere horrelako erreakzio sutsu bat ere eragin du herritar askorengan, agian Errusiarrek espero ez zutena. Eta denbora pasatzen den heinean, gero eta beldurra handiagoa gatazka honek luze jo dezakeela, luze uste zena baino luzeago, eta horrek ekarriko duen krisi humanitario eta politikoa luzera begira. Oro har, ihes egin duten herritar gehienak dira ibilgailu pribatua daukatenak, ibilgailu propioa daukatenak, kotxea daukatenak. Besteak harrapatuta geratu dira, hein handi batean, horrelako toki itxi batean ezin dutelako alde egin. Eta kotxe propioa daukaten gehienak horrelako konboi humanitarioetara edo ebakuazioetara batzen dira. Gertatzen dena da, bombardaketen ondorioz jende asko ibilgailu gabe geratu dela suntsitu egin dituztelako, ez? Eta egunak pasatzen diren heinean, Errusiarrak hiri nagusiak inguratzen ari dira, eta orduan hiri horien barruan daudenentzat gero eta zailagoa bilakatzen ari da ihes egitea.
Ondoko herrialdeen erreakzioa oso ona izan da oro har, hasiera batean ateak irekita erantzun diete Ukrainako errefuxiatuei, beste herrialde askotako errefuxiatuekin gertatu ez den bezala azken urteetan. Izan ere gogoratu behar dugu Europa ekialdeko herrialdeak izan direla 2015 eta 2016an ekialde hurbileko errefuxiatuei ateak itxi zizkieten lehenak. Kasu honetan oso ondo erantzun dute, Polonia izan da gehien jaso dituena, Eslovakia, Errumania, Hungria eta Moldavia. Moldavia adibidez da per capita, o da pertsonako Ukrainako ieslari edo asilo eskatzaile gehien jaso dituena. Eta dagoeneko gobernua eta agintariak esaten ari dira ezin dutela gehiago. Hau da, laguntza behar dutela hasierako egunetako erantzun bat, larrialdiko erantzun bat emateko gai direlako, baina gero ezin dutelako horri aurre egin, ez? Zer gertatzen da? Gero eta ukrainiar gehiago konturatzen ari direla, krisi honek luze jo dezakeela. Eta ez dute, ez Ukrainian, ez Moldavian, ez Eslovakian, ez Rumanian geratu nahi. Eta orduan asko eta asko ona Berlinera iristen ari dira, Alemaniara iristen ari dira. Uste dutelako Alemanian aukera bat izan dezaketela, bizitzari berriz ere ekiteko, lan bat aurkitzeko, azkenean esan bezala, krisiak gehiegi edo luzegi jotzen badu, alternatiba bat izan dezaten, ez? Orduan, ikusten ari gara lehenengo, hau da, muga egiten zuten herrialdeak izan zirela, hasieran erantzun bat eman zutenak, eta gero poliki fluxu hori mugitzen ari dela beste herrialde batzuetara, baina zalantzarik gabe, 1,5 milioi pertsonen inguruan hitz egiten ari gara, soilik 10 egunetan, hau bigarren mundu gerratik egon den errefuxiatu fluxurik handiena da hain denbora gutxian. Momentuz 3 negoziazio erronda egin dituzte, hutsean geratu direnak, eta Errusiako ordezkariek esaten dutena da, haiek eskatzen dituzten 3 baldintza bete behar dituela Ukrainak. Alde batetik Krimea onartzea, Donbass eskualdeko 2 errepublika independentziak ere onartzea, eta bestalde batetik Ukrainak neutraltasuna mantentzea. Horiek izan beharko liratekeela Ukrainak bete edo onartu beharko lituzken 3 baldintzak. Kontua da, hau ere pixka bat pertsonala bilakatu dela Putinen eta Zelenskiren artean, eta badirudi Errusiako presidentea ez dela geratuko Ukrainan erregimen aldaketa bat ikusi arte. Hau da, Zelenskik alde egin arte, joan arte, ez dela geratuko. Orduan, litekena da pentsatzea, honek luze jotzea, eta gainera, horixe ez, erregimen aldaketa bat ikusi arte Ukrainian, Errusia ez geratzea, eta Zelenskik argi esan duztuela alde egingo, ez dela joango, eta borrokatzen jarraituko duela, beraz. Dagoeneko hau ikamika politiko pertsonal bat ere bilakatu da. Eta tantaka bada ere, hasi dira Hego Euskal Herrira heltzen Ukrainako errefuxiatuak, eta errefuxiatuekin lan egiten duen zehar errefuxiatuekin elkartearekin bat egingo dugu. Hain zuzen, pantailaren bestaldean daukagu Naiara Gutierrez, erakundeko komunikazio arduraduna da bera, eguerdion. Kaixo, eguerdion guztioi. Ukrainatik datozen errefuxiatuekin kontaktuan izan zarete dagoeneko, esan dugu pixkanaka heltzen ari direla, euren kabuz heltzen ari direla, gehienak emakumeak eta haurrak direla, hori ere azpimarratzekoa. Zenolako egoeratan datoz, nola daude? Bueno, pentsatu behar dugu, Irazabaleko intze bertan esaten ari zuen bezala, ez zutela espero gerra hau, ez? Orduan oso nekatuta datoz, oso apurtuta bebai, atzeden hartu behar dute, egun hauetan oso arduratuta daude baita ere, denok bezala ez dakitelako, ez dakigulako zer gertatuko den, zenbat lusatuko den egoera hau bebai, nik uste dutala, beste kontu bat ez, daukatena hor bueltaka buruan eta ea epe luzerako ote den egoera hau, beste krisi humanitario batzuek eta malezala esan digute ez, hau ez dela egun batetik besterako kontu bat. Horri bueltaka moten baita ere arduratuta bertan geratu diren beste zenidengatik, hoiz izango litzateke pixkatxo bat egoera. Eta beraien egoera administratiboa zein den bebai pixkat kudeatzen, galdetzen, horren inguruan informazioa jasotzen.
Aipatu dugu baita ere, ezta, bigarren mundu gerratik Europan eman den exodori kaskarrena izaten ari dela, 10 eguneko bueltan 1,5 milioi pertsona baino gehiago ihesaldia egin dutela, eta honen aurrean Europar Batasunak ezoizko erabaki bat hartu du, ez? Behin-behinean errefuxiatu guzti hori ekartzeko, gurean ere Euskadiko eta baita ere Nafarroako gobernuak hasi dira, ez? Mugimenduak egiten, baina aipatzekoa, ez? Lehen aipatzen genuen bezalaxe, gehienak emakumeak izan da, genero ikuspegia txertatuko da harrera politika hauetan? Bueno, hori oraindik ere ikusi beharra dago, ez? Argi dago emakumeak direla gehienak ikusten ditugu irudietan, gerra gizonen kontua izan da oraingo hontan bai ikusi duguna. Eta emakumeak, ihesean atera behar izan dira, beraien gorputzak berriz ere, ez, gudu zelaia bilakatzen dira beste gatazka egoera guztietan bezala, eta gainera seme alaben zaintzaren ardura hori ere beraiengan jo da kasu honetan bai, ez. Oraindik oso goiz da ikusteko aber nola gauzatuko diren harrera politika horiek ikusi behar dugulako baita ere Europak egiten duen ustezko banaketa hori nola egingo den herrialden artean Espainiar estatuak zenbat hartuko ditu, eta horren ondorioz baita ere erkidegoka nola bananduko diren pertsona hauek, ez, ihesean dauden pertsona hauek. Aipatu egin duzu, ez, eta gogora ekarri beharreko datu esanguratsua hori ere, martxoak 8 egunean, baina egunero noski. Ukrainan gertatzen ari den bezala munduko beste hainbat gatazketan, edota egoera sailetatik ihesi dabiltzanen emakumeen egoera hori zein den, ezta, dirudiela emakumeen aurkako indarkeriak ez duela etenik, aurretik bidean eta bertara heltzerakoan ere ez, eta oraindik ere 2022. Urtean emakumeen gorputzak gudu zelai bezala arma gerra gisa erabiltzen segitzen dela. Hala da tamalez, ez? Badago izen tekniko bat, asiloan deitzen dena genero arrazoiengatiko jazarpena, ez? Honengatik emakume askok ihes egiten dute munduko hainbat txokotatik gaur egun, momentu honetan, Ukrainaren eredua daukagu, ez? Baina hitz egin dezakegu baita ere, ez dakit demagun Kolonbiatik datozen hainbat emakumeen historiari buruz, indarkeria matxista pairatzen dutelako beraien herrialdetan, muturreko indarkeria matxista eta gainera daukatelako estatu indarkeria horretatik defendatzen ez dutena, eta inkluso jasarriak direlako estatuaren partez askotan, ez? Horren harira bai asiloa eskatu daiteke, ez bakarrik indarkeria matxistaren bere adierazpen guzti horietan, baita ere beste mota batzuk daude, agian hain jakinak ez direnak edo ez ditugunak beste ezagutzen, mutilazio genitala pairatzeagatik edo eskontza behartu batetatik ihes egin behar izan duzulako, ez, edo sexu salerosketaren biktima izan zarelako baita ere asiloa eskatu dezakezu. Egoera guzti hauek, esan bezala munduko hainbat txokotan gertatzen dira. Giza eskubideen defendatzaile izateagatik, emakume aktivista asko mundu mailan jasarriak daude bizitza eskubidea defendatzeagatik, ez? Hau adibidez Kolonbian asko gertatzen da tamalez. Naiara Gutierrez, zehar errefuxiatuekin elkarteko komunikazio arduraduna, mila esker gurean izateagatik gaurkoan eta xehetasun guzti hauek emateagatik. Mila esker zuei, gero artean. Eta aurrera jarraituko dugu, eta martxoaren 8 honetan gogora ekarri nahi dugu baita ere, argazkilaritzaren esparruan emakumeek historikoki izan dituzten zailtasunak, izan ere Andreek ateratako argazki asko eta asko gizonezkoen izenaren atzean gelditu izan dira, eta Euskal Herrian emakume batek sinatuta ezagutzen diren aurreneko argazkiak Baionako Madame Morenorenak omen dira.
Eta gaurko egunerako antolatu diren mobilizazio eta hitzorduetara begira jarraituta, bat egingo dugu jarraian Itaiako kidea den Maria Fuentesekin, bera dago pantailaren beste aldean. Eguerdion, Maria. Ez dugu Maria entzuten, saiatuko gara berriro ere. Bai, Maria? Ez arazoak ditugu arazoak izaten ari gara konexio horrekin tarte bat eta jarraian itzuliko gara konexio hori berreskuratzeko, saiatzeko eta bestela elkarrizketari emango diogu paso. Izan ere gaurkoan gurekin izango dugu pantailaren beste aldean Maria Gorosarri kazetaria, feminismoaren banalizazioa liburua kaleratu berri duena, eta berarekin hainbat esparru analizatu eta horien gainean hitz egingo dugu orain arte. Gorputza bada ajedrez, zer da zuri eta zer beltz, arauok ez dira sartzen, gure buruetan errez. Bueno, ni Oiana Arana naiz, Eskoriatzarra, 20 urte ditut eta batez ere, sorkuntzaren munduan ibiltzen naizelako bizi naiz pozik, eta batez ere bertsolalitza eta literatura dira nire arloak. Ni Aner, Zarauztarra, 19 urte dauzkat, eta ni ere, ona nahita ez horrek ekarri nahu, eta bestela ere bizitzan desente bizi nahi sorkuntzaren horri begira, nik bertsolaritza eta kaso literatura baino gehiago musika edo lantzen du. Ni Leire naiz, Durangarra naiz, 20 urte dauzkat eta itzulpengintza eta interpretazio gradu. Kidea den Maria Fuentesekin konexio hori egiten ezauten genuen, gaurko egunaren baitan hainbat ekimen eta hitzordu antolatu dutela mugimendu feministatik. Eta Maria Fuentes, eguerdion? Aupa, eguerdion, ez dakit entzuten den orain. Orain bai, kaixo. Esan bezala, gaur martxoak 8 emakume langilearen nazioarteko eguna, nahiz eta urteetan zehar abizen hori, langilearen esparru edo xehetasun hori galtzen ari dela dirudien, eta zuentzako Itaiaren ekideentzako bere biziko garrantzia du hori nabarmentzea, ez bakarrik lan esparruari begira, baizik eta baita ere zaintzaren alorrak pisua baduelako. Bai, hori da. Guk batez ere ulertzen duguna da, martxoaren 8ko eguna bera langileen mugimenduak langileen borrokaren baitan sortutako egun bat izan zela, eta horrela ulertzen dugula orain guk ere egun hau, ezta? Orduan, borrokarako subjektua beraz, identitate individualetan ulertzea baino, hau da, garena edo sentitzen garen hori baino, egin nahi dugun aldaketarekin lotzen dugu borroka bera, ezta? Orduan gainera oso nabarmenki ikusten ari garena da egun instituzioek, ez dakit, bai burgesiaren erreminta zein oligarkiaren erreminta izanik, ez dutela benetan berdintasun erreal bat sustatzeko inongo interesik. Eta horren adibide oso argiak dauzkagu, bai alderdi politiko instituzionalek planteatzen dituzten politiken bitartez, eta baita politika feministen bitartez, ezta. Orduan, sujetua bera, emakume langilea dela azpimarratu nahi dugu egun honetan, eta gainera, bera baita zapalkuntza egoeratik askatzeko eta klaseetan banatutako gizarte baten gaindipenerako antolakuntzarako berme bakarra ekarriko diguna. Eta horretaz gain baita ere, fokuan jarri nahi izan duzue indarkeria mota desberdinetan eta gizarteak pairatzen duen hipersexualizazio horretan ere. Bai, hori da, batez ere ikusten ari garelako nola krisialdi ekonomiko honek berregituratu dituen gestio batzuk, ezakit bai lan baldintzen okertzarekin eta beste auzi batzuekin, baina justo hipersexualizazioaren kontuarekin ulertu nahi duguna da, zapalkuntza bakarrik
ez dela forma material batean ematen. Hau da, zapalkuntzak berak baldintza kultural batzuk eskatzen ditu. Zapalkuntza horiek berriro ere bermatu ahal izateko. Orduan, emakumea zapaldu egoteak bai interes batzuei erantzuten diela, eta horiek oso argiak dira, baina interes ekonomiko batzuei erantzun ahal izateko ere bai, interes ekonomiko horiek ere kulturalki sostengatzeko baldintza batzuk existitu behar dira. Eta horrela ulertu behar dugu guk uste dugu zapalkuntza bera. Esan nahi dudana da, emakumea kulturalki ere normalizatu behar da bigarren mailako sujetu bezala, edo gutxietxia dagoen sujetu bat bezala. Zapalkuntzak berak denbora guztian jarrai dezan eta berregituratzen jarrai dezan. Eta horren adibide konkretu bat oso interesante iruditzen zaiguna da hipersexualizazioarena. Batez ere iruditzen zaigulako oso importantea dela generazio berrietan eta gazteetan eragiten duen oso fenomeno interesantea delako. Horren adibide izanik, adibidez, pornografiak ze garrantzia hartzen ari den egunerokotasunean, baita industria estetiko guztia eta horren atzetik dauden kanon estetiko guztiak, bai influencerrek bidal zaituzten mezu bortitz horiek guztiak, eta horiek bai, lehen esan dudan bezala, badituzte enpresen irabaziak handitzeko interes oso evidenteak, baina baita gizartearengan despolitizazio maila oso altuak sortzen dituzte. Eta gainera horren adibide oso handiak dira, nola pentsatuta termino batzuk orokortzen direla emakumearen ahalduntzea eman aldela, baina guk gure ingurura begiratzen dugunean emakume langileak arazo pila bat ditu. Bai osasun aldetik antxita igertzen duelako ezin delako iritsika non estetikoiek betetzera, bai ongizateari dagokionez, baita elikadura nahasmenduen inguruan oso lotuta dauden kulturalki bermatzen edo ematen diren aldaketa hauekin. Orduan, sexualizazioa bera norma kultural bilakatzen denean, guk uste dugunean hori ahalduntzetik eta askapen individualetik oso urrun kokatzen denean, batez ere, termino horiek ahalduntzarena termino oso individualitan ulertzen dugunean, ez da? Osea, ni ondo sentitzen baldin naiz, ni ahaldundu egiten naiz, baina ez dugu hori kokatzen gure inguruan eduki ditzaken ondorio horietan guztietan, ezta? Orduan, emakumeon zapalkuntza bera oso paper importantea betetzen du kulturaren funtzio honetan. Eta horregatik uste dugu guk ahalduntzea bera bakarrik termino politikoetan uler dezakegula. Eta termino politiko horiek esaten dudanen ze esan nahi dut, guren bizitzen gaineko kontrola burgesiari kenduz eta horren baitan antolatuz. Maria Fuentes, zitaiatik, mila esker tarte bat hartzeagatik gurekin egoteko eta eskerrik asko. Bale, zuei, eskerrik asko. Eta jarraian, eguneko elkarrizketari helduko diogu, esan bezala Maria Gorosarri kazetaria izango dugu gurean, hainbat eta hainbat gaien gainean hitz egiteko, tartetxo bat eta jarraian gara bueltan. Ao arraro, ao zaila, ao zarrepai, zenbat lotxa, zenbat min, hitz deslai. Dijunak da ez dijunak esan nahi, ezinak batzuk astuak ere bai, ez omen da gai. Aho arraro, aho zaila, aho zarrepai, ez omen da gai, eozein aurpegitan, ehoteko nun nahi, hautetxia izan alnaiz. Eta egunero legez, elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu, pantaiaren beste aldean bada ere, Maria Gorosarri, kazetaria, la meta kazetaria, eguerdion, ongitorri?
Eguerdion, eskerrik asko. Bueno, martxoak 8 ditu gaur, emakume langilearen nazioarteko eguna, hainbat eta hainbat aldarri berdintasunaren bide horretan, zaintza eredua, aitortzeko behar hori, lan esparruan ematen diren desberdintasunak, baina baita ere indarkeria matxistarekin amaitzeko behar hori, eta paradoxikoki gaur hasi da Kote Cabezudo argazkilariaren aurkako auzibide nagusiko epaiketa hori, aipatzekoa ez, baita ere edabideetan izan duen oihartzuna eta gaiaren inguruko isiltasuna, baina dena den gaur ere kaleetan indarkeria matxistaren aldarria entzungo da. Nik esango neuke gaur egun korronte feminista guztiak batzen dira hauze bera da, indarkeria matxisten aurkako borroka bateratua. Aipatu dozu Kote Cabezudoren auzia, eta niretzat hori ere eredugarri da, behitu ze salaketa den, zeintzu diezan egindako eta berari leporatzen zaizkion delituak, eta hala ere zigorra zein izango da. Zergaitik Espainiako legeak bereizten dituelako abusu eta erasoan artean. Abusua izango litzateke gure ohorean eragiten ez da bana, eta horrek esan gure da, lo gaudela edo drogatuta gaudela bortzatzen gaituztela, eta alderantziz erasoa indarkeria dagoenean. Eta kasu honetan, epaileak eta legeak berak aurre ikusten dau Kote Cabezudoren lekukoek kontatzen dutena, hor ez dagoela indarkeriarik. Horregaitik iruditzen zait indarkeria matxisten aurkako aldarrian gaur egun aproposa dela eta danok batzen gaituen gaia delako ere, bai. Bai, gainera gogoratu beharra dago, ez da, salaketa jarri duten emakumeen artean, batzuen salaketa hori preskribatuta dagoeneko. Era berean, Eusko Legebiltzarrak eta duela egun gutxi aurrera eraman zuen, aurrera atera zuen, onartu egin zuen berdintasun lege hori, indarkeria matxistaren esparruan aldaketarik ekarriko aldu, nola ikusten duzu egoera? Bai, nik legea ezin izan dut irakurri, oraindik ez dagoelako boletinean argitaratuta. Onartu egin zan, imaginatzen dute, martxoaren 8 kontura, horrela lortu dabalako albiste gaitasuna, baina nik testua ezin izan dut irakurri. Irakurri dudana izan dira, hainbat edabide, hainbat politikari eta gobernukidek, zer irizpide eta zer azaldu da bien. Eta haien azalpenetan, igual garrantzitsuena izan daiteke, indarkeria matxistak hildako andren umezurtzek, bai jaso ahal izango dutela zelan baiteko kalte ordaina. Kontuan euki behar dugu lege hau, hau da indarkeria matxisten aurkako legea kode penala dela eta hori Espainian estatuko legea dela, eta EAek alde honetan daukazan eskumenak izango litzatekez, kasu honetan, diru sail ekonomikoak zabaltzea. Hala ere, aurre ikusten dena da, etengabean salaketa eta salaketa horrek aurrera egin izana aurre ikusten da. Beraz, esango neuke, hainbat kasutan, babesgabe izten gaituen egoera izaten dela, erasotzailea ezin izaten dela identifikatu edo badaukala ezerruduntzat jotzeko aitzaki bat, eta kasu guzti horrezek ez da bazala lege honek eta Espainiako legeak ere ez aurre ikusten. Eta indarkeria matxistaz gain, gaurko egunean zentralitate nagusia hartuko duen aldarria hori bada zaintzaren beharra, zaintzaren aldarrikapen hori, aitorpen horren beharra, emakume langilearen nazioarteko eguna dela gogorarazita, eta hain zuzen ere, esparru horretan zaintzan, amatasunan, kontziliazioan, badira oraindik pausoak egiteke. Bai, ematen da, amatasunaz berba egiten dugunean, gure bikotekiden egoera politizatu gure izaten dugula, zelan bait, batzartu aukeratu dugula, zaintza lanetan implikatzen ez dan mutil bat hartu dugulako, baina ez da hori, eskatu gure duguna da, gure lanak aitortza izatea, gure eta gure barik egiten dugunak behintzet, gure kontra ondorio ekonomikorik ez ekartea, lan aldetik orduan eskatzen gabizena, ez da gure bikotekideak zigortzeko lege bat. Eskatzen gabizena da gure lanean, eta edonoren lanean zaintzak aitortuta egotea, eta horrek esan gure dau. Ez dozkula kaltetuko ez ekonomikoki. Ez soldata arrakalan eraginik eukiko.
kontuan, orain atzera egiten dugunean ume batzuk zaintzeko edo nagusiak zaintzeko, horrek gure pentsinoan, gure jubilazio pentsinoan, gure errentan ere eragin edukiko da bala. Orduan, ez da bakarrik zenbat ordu dedikatzen dotzaguzan zaintzari, gizonek dedikatzen ez dotzi esenak, baizik eta etorkizunera begira ere, horrek gure bizitza oso baldintzatuko da bala. Eta orduan, hori, gai politikoa da, horrezagatik beraiatik, honek egitura legalak finkatute edukiko baleauz, ja zuzenean gure egoerak hobera ingo leukelako. Izan ere pandemian zehar baita ere, zerbait agerian gelditu baldin bada, horixe bada ez, zaintzaren behar hori eta aldarrikapen egiteko behar hori ere. Izan ere, aipatu duzun bezala, alde batetik egongo litzateke zaintza lanak, etxeko esparruan, ordaindu gabekoak direnak, baina gero ere ofizio bilakatzen direnean ikusten dugu zenolako egoeratan ari diren lanean, sektore feminizatuak izaten ohi direla, eta gainera, era oso prekarioan, ezta? Hori da, eta azkenengo grebek hori zebera erakutsi dabe, zenbat Andre dauzen egoera horretan, zergaitik ez da gizonen lana, zergaitik gizonek egiten dabiezan lanak beste konsiderazio sozial altuagoa daukien, eta ganera lan erremunerazio ere altuagoa daukaten. Ez da, geureak ez dira horrezek izaten eta gehiago, esango dotzut, profesio bat, ogibide bat, andraskotu egiten danean, Andreok hartzen dugunean, hori debaluatu egiten da, bai, konsiderazio sozial aldetik, bai ekonomikoki. Esan dugu, eta aipatuko dugu berriro ere martxoak 8 emakume langilearen nazioarteko eguna, batzuetan langilearen abizen hori bertan bera gelditzen den arren, bertsio ofizialak dio, ez da, nondik dator eguna, New Yorkeko fabrika batean, hildako emakume langileen oroimenarekin lotu izaten ohi da, baina ez da zehazki horrela, ez? Beste hainbat bertsio ere badaudelako, eta zuk kaleratu berri duzun liburu horretan, feminismoaren banalizazioaren liburu horretan azaltzen duzu, bertsio hau guretzat ontzat ematea edo gurera ekartzeak feminismoaren banalizazio horretan sakontzen duela. Azaldu dezakezu zertan datza baieztapen horrek? Galetzen badozu, zergaitik eta nondik datorren martxoaren 8 eguna, bertsio ofizialak da, eta hainbat, Espainiako hainbat autorek eta estatu batuetakoek ere, baina egia da, Europan hori ez dela horrela jasoten, dinoena da, gero urteen arabera, izan daitekela, 1857an, estatu batuetan egondako greba bat. 1880an egindako beste greba bat. Zuk dinozun, martxoaren 25ko zutea New Yorken, beste batzuetan esaten dabe, zute hori 1909, 1908, datu guzti horrek faltsuak dira. Eta horrek ikusten da, etengabean, gure izan dabiela, nazio batuen erakundeak finkatu edienean, zuzenean, olako egun bat, eurek ere izenak endu indotzien, eta 77tik ona nazioarteko emakumearen eguna da, ez da emakume langilearen eguna, ordutik aurrera, estatu batuetatik hainbat data sortu dire, hau da, zerbait gertatu, mondaigun 1857ko greba bat, eta 100 urtera, horrek esan nahi du, ganera dokumentatu barik daudela, 1857ko egun hori domeka jauzi zela, guzti horiek bakarrik sortu dira, nazio batuen erakundeak martxoaren 8 nazioarteko emakumeen eguna izendatu ebanean. Baina zein da horren jatorria? Lehenengoz, noiz ospatu zen egun hori, eta ospatu zen 1917ko nazioarteko emakumeen egunean, hau da, Clara Zetkinek eta Rosa Luxemburgek antolatu egiten abien Europako eguna. Baina, kalendarioen eta egutegien trukaketan, San Petersburgo eta Rusian erabiltzen zen, beste horren arabera, beste kalendarioen arabera, han martxoaren 8 ospatu zen, eta aprobetsatu egin zuten nazioarteko egun hori, andra langileek eta kazetariek tzarraren aurkako manifestazio bat egiteko bajatekorik ez zeukatelako. Handik lau egunera tzarrak abdikatu egin eban, eta boto eskubidea lortu abien Errusian Andreek. Hortik abiatu zen Soviet batasuna eta Soviet iraultza izango zena. Horregaitik, Zetkinek eta Luxemburgek ordutik aurrera bai finkatuen jabien egun zehantz bat, eta izango zela martxoaren 8 gure egutegiarekin bat etorrena. Estatu batuetan ez da inoiz horrelako egunik ospatu, ikusten dugu irudietan aipatutako Streetwise New Yorkeko sotean irudiak. Estatu batuetan ez da egun hori martxoaren 8 ospatu,
68 arte edo lako zeo zer, ezta? Lehenengo ospatu egin zan Europan, deituta, Leninek 22an izendatua ban egun nazionala, eta bloke sovietiko osoan ospatu egin zan emakume langilearen eguna. Adibide bat, besterik ez da, zure liburuan esaten duzun bezala, feminismoa banalizatzen ari delako urtetik urtera, zera da edukiz usten ari delako, eta agian adibiderik garbiena da, nola mugimendua merkantilizatu egin denez? Bai, mugimendua merkantilizatu egin da, eta nik horko gauza batzuei deitzen dutze feminismo atzerakorra. Orain 10 urte feminista berba iraina zan. Gaur egun masa identidadea da. Orduan iruditzen zait norbaiten identidadea bada, norbaiten marka pertsonala bada, nik ezin dio dela hori ukatu eta inoreri ezin dotzago esan nordan feminista norrez, ez da feministometroa esaten zaiona. Orduan bereiztu egin dudana izan da identidade feminista, norberak bere burua feministatza jotea, eta konpromesu feminista. Ez da gauza bera feminista izatea edo feminismoa egitea. Ez da gauza bera norberak esatea, adibidez pornografiari begira edo orain esaten da bere, zelan amatasunak hainbat asuntzio dakartzan, bere barruan esentzialismoran eramaten gaituena. Orduan, feminismoaren izenean, nik feminismo atzerakorra esaten dutza dana da, zelan feminismoaren izenean, betiko egitura patriarkaletara buelta gaiteke esan. Horregaitik iruditzen zait oso garrantzitsua dela feminismoa banalizatzen edo utzaldu egiten dituen jarreren aurka babestea. Eta ze motatako beste jarrerak aipatuko zenituzke, nola heldu gara puntu honetara? Feminismoaren banalizazioa? Bai, hori da. Bai, lehenengo eta behin aipatu dugun genealogiari nik Made in Hollywood esaten dotzat, iruditzen jatalako estatu datorrenari balio gehiago emoten dotzagula geukamen dekogunari. Baina, batez ere, sexu askapenaren bidetik etorri da, honetan ere, estatu batuetatik, ez da, 78ko sexu askapena, izan zala, estatu batuetan, eta buduztoken gizonek sexu sarbidean gehiago eukiteko. Ez da inoiz baliatu gure harremanak errespetuan oinarrituteko. Eta Europatik 18. Mendetik aurrera, bertako emakume anarkista eta komunistek borrokatu gure izan abien eta manifa guztietan eta Europako iraultza guztietan azpimarratzen abien gaiz esan euren arteko harremanena. Hau da, emakume anarkista eta komunistek borrokatzen abien gure harreman intimoak izango zirala errespetutan oinarrituta, baina horrek esan gure da ere bai askatasunez, horregatik esaten zaino ere maitasun askea. Gaur egun ere horretara ez gara heldu eta ganera ematen dago alderdietatik kanpo gelditu dan aldarria izan dalea. Askotan horrelako egunetan ez, fokoa jartzen dugu emakumeongan, emakumeok aurrera eramaten ditugun borroketan, baina zein paper jokatzen dute gizonezkoek, askotan hitz egiten da privilegio, ez da, privilegio hori ez deseraikitzeaz, zenolako papera jokatu behar dute feminismoan? Privilegioak dira zapaldutako talde bat egoteagaitik, zapaltzaileek ze onura lortzen da biesan. Eta gizonek, dokumentatuta dagoenez, gutxienez 9 privilegio, 9 onura lortzen dabez gure zapalkuntzatik. Agerikoagoa eta holan modu harinean azaltzeko izan daiteke medikuntzarako sarbidea. Ez da zelan gizonak lehenago eta arreta handiago hartatzen dituzten medikuek, eta gu ez, gu normalean zelan antsiedadetzat, nerviotzat, eta lehenengo 3 bat kontsultetan gure gaixotasunak horrela ebazten diren. Beste adibide argi bat, maskarillana. Gizonezko gehienek, maskarilla erabili dezakete. Andrazko gehienok erabiltzen dugunean maskarilla hori handi eukiten dugu. Ze medikuntzaren neurria gizonezkoa da. Eta horrek erakusten dozku, zelan gizonek ezin dabe modu individualean privilegioak desareiki. Bai, horren ardura euki eta konturatu ze egoeratan bizi diran. Baina privilegio horrek estrukturalak dira. Eta egia da,
edozein borrokatan, emakumeen borrokan ere, gizonezkoek hasieratik parte hartu izan da biela, gainera gure ikustasuna gutxiago izango litzateke gizon jakin batzuek gure aldarriak onartuko ez bale bez, ezta? Baina kontuan hartu behar dabe eurek gure aldarri bat hartu egiten dutenean, ze ikusgaitasun handia eta ederra lortzen duten, eta guk olako aldarri bat daukagunean ez. Baina egia da euren ikusgaitasun horrek doskule gure bidea egiten. Orduan, egin dezaketana da eurek dituzten privilegioak gure eskubideak lortzeko erabiltzea. Eta gainera, mundu mailan ematen diren jarrerak eta gertaerak dira, ez da emakumeak mundu osoan zehar paratzen ditugunak, eta gai horretan zentralitatea hartzen du ere intersekzionalitateak, beste herrialde batzuetako emakumeekin ere beste emakumeok dugun harreman horiek, ez? Askotan errealitatea emakume zuri eta okzidentalaren begiekin ikusten dugulako, eta hemen ere bada zer landu, ez? Bai, intersekzionalitatearena azken baten analisi teoria bat da. Zerbait aztertzeko, ikusteko 3 zapalkuntza nagusiak dirala klase, sexu genero eta arrazarena. Zelan bakoitzean sakonduala besteak ere agertzen diran. Eta feminismoaren kasuan, kasu honetan euskal feminismoak aurrera eginda bazan aldarrietan eta borroketan, zelan alde batetik ikusi egindan klase zapalkuntza ere gainditzen da bala, praktika feministak klase zapalkuntza gainditzen da bala, esan geinke adibidez andraskoen lanbaldintzak hobetzen dugu zenean. Andraskoentzako baliabideak ipinten dugu zenean indarkeria gainditzeko. Jakina da, emakume dirudunentzako hori ez dela horren beharrezkoa, baina feminismoaren izenean hori egiten dugunean, baliabiderik itzien daukien emakumeei ere, batez ere, horrezei onurak ematen dizkiegu. Eta hori berez praktika feministak dakarren onura bada. Era berean, intersekzionalitatearen beste aldetik, euskal feminismoak aurrera egin ala eta borrokan eta aldarrietan aurrera egin ala, oroimen historikoaren arabera erakutsi dabana izan da Espainia eta Frantziaren estatuen izaera etnosida. Zuk aipatu dozu zelan hainbat arrasatako andreen esperientziak eta kontuan hartzen dugu zan, baina geuk euskal emakumearen egoera bera beretik abiatu ezean, Espainiako etnositidade hori ipinten gabiz erdigunean. Hau da, espainiartasunak aurrera egingo leuke gure kontura ere. Horregatik Euskal Herri zen, eta oroimen historikoak ere horretan sakondu dau, Euskal Herrian euskaratik egiten dan feminismoak agerian ipintzen dauz Espainiaren estatuaren imperialismo izaera. Eta beste zutabe batzuk kontuan hartuta, mugimendu feministak azken urteotan egindako aldarriak eta jarritako arreta bereziak ere batez ere generoaren auziari eta identitate sexualari ere. Zenolako aurrerapenak egin dira gai honetan? Bai, horre bi momentu dagoz, ez da Euskal EAeko legea eta Espainiako legea. EAeko legeak nahi zen elkartearen oinarrietan aurrera egin dau, eta horregaitik batez ere sexu identitate esaten zaio. Espainiako legeak bietarako joera auki dau, orain zoek bigarrenaren alde, hau da, sexu identitatearen alde egin dau eta ez genero identitatearen alde, baina Espainian lege honek ekarri daman apurketa Euskal Herri zen ez da ikusi dagoeneko daukaguzan eskumen guztietan sexu identitatearen autodeterminazioa aurreikusten delako, eta ez daukaguzenak bi dira, DNI-a eta pasaportea ataratzeko eta gidabaimena. Bi horretan ezin daiteke izena aldatu. Gainerako guztietan, osakidetzan, eskolan, bizimodu normala egiteko ez bada bide ofizial horre, hau da DNI eta gidabaimenan bidetik, Euskal Herri zen sexu identitatearen autodeterminazioa 2000 da 19 pentsetan dut ja badagoela bermatuta.
Eta beste gai batzuei helduta, kazetaria zaren heinean ere honi buruz galdetu nahi dizugu, izan ere estereotipoak, genero rolak eta baita ere indarkeria erreproduzitzeko edo eta berarekin apurtzeko erraminta izan daitezkelako edabideak. Ez dakit zenolako bilakara ikusi duzun azken urteotan tratamendua, informazioaren tratamendu horretan, aurrera pausurik ikusten alduzun? Beto, datu bat emango dutxut. Nik 2010-etik ustezkokeriak aztertzen dodaz, ezta? Eta zer da ustezkokeriak? Bandra batek eraso bat salatzen da banean, edabideek zelan jasotzen da bien. Eta jasotzen da biena izaten da. Emakume batek ustezko eraso bat salatu dau. Alderatu ditut, andraskoek salatutako sexu erasoak, gizonek salatutakoak, indarkeriak eta biktimak dakartzaten beste delituak, eta bakizu zer topatu dodan? 1997-tik 2016-ra aztertuta, topatu dodana da salatzaile andraskoa danean, ustezko berba, gizonezkoek salatzen da binean baino alako bidala. Eta horren atzean zer dago? Aipatu duzun estereotipoa, andraskook berez gezurra esaten dugu. Gezurtiak gara, hori da gure konsiderazio soziala. Zergaitik gizarte talde bat menderatzeko lehenengo abotzak kendu behar jakolako, eta guk ez daukagu urteetan ez dugu hezkuntzarako sarbiderik euki edo edabidetara, eta euki dugunean gure esperientzia, gure lekukotza zalantzan ipinten da. Aldiz, gizonezkoek egiten da biela, eta pentsauen Saulin kasua, San Ferminetako erasoa, buruzuena, egiten da biela, atzean geratzen den sentsazioa da, gizon honak dirala. Konfundu dira, edo hankasartu dute, andraskoak ez gara inoiz ez lelak, ez hankasartzen dugu. Normalian, gure maltzurtasunaren erakusle ataradan zerbait egiten dugu. Zergaitik aipatu dutzut hau Saulinarena? Badakigu ezalako Saulin, hau da, bere berbak zenbat balio zuen, ez da? Esaten aban gauza bat zala, ogibide bat, eta gero esan egia. Gero, atzilotu bienien, zer esan aban berak? Andrabi hila bazala, buruko tumore bat zeukalako, minbizia zeukalako. Edabide guztiek jaso zuten hori. Inork ere esaban ipini un presunto tumor, jakinda gizon hori gezurti bat zela. Baina edozein andrak salatzen duena salatuta, eta gehiagot, topatu ditut, ja behin epaia emondakoan ere, oraindik ustezkokeria horretan jarraitzen dena, edo salatzaileari presunta biktima esaten jakona. Horre gauzak bakarrik emakumei esaten den. Jatu dozu zer nolako bilakera aukidaban azkenen gurtietan, oso datu kezkakorra topatu dut. Izan ere, azkenengo urtietan 10 bider gehiagotan erabiltzen dire ustezkokeriak. Hau da, erreakzio patriarkal argia ikusi dut. Eta zein izan da mugarria, ze urtetatik aurrera biderkatzen diran ustezkokeriak? Espainiako genero indarkeria onartu zanetik. Hau da, baliabide txiki bat eman oskuen gure aurkako indarkeri mota jakin bat, bikote barruan emoten dana, hori salatzeko, orduan bideramar. Biderkatu zen gure aurkako estereotipo horren naztan, gezurti garela zabaltzen daban estereotipo hori. Bide luzea beraz egiteke, estereotipoei aurre egiterako orduan, komunikatiboki, judizialki ere hitz egin genezake, aztertu genezake zein den egoera, baina amaitzen joan behar gara, eta esan bezala, gaurko hainbat eta hainbat ekitaldi eta manifestazio antolatu dira Euskal Herrian zehar. Zein izango zenuke dela Euskal Herriko mugimendu feministak aurretik dituen erronka nagusiak? Ni ez dakite pertsona izan daiteken hori egiteko, ez da hori mugimenduak berak erabakitzen dago eta hainbat parte hartzaile dago. Nik bai pentsetan dut, orain modan dagoen feminismoa baliatu behar dugule indarkerien aurkako legeak finkatzeko, batez ere, hemendik 2 urterako etorkizun politikoa oso kezkakorra dalako, eta gai horretan korronte feminista danak bat gatozelako. Maria Gorosarri, eskerrik asko gaurkoan gurean izateagatik eta hurrengo arte. Eskerrik asko zuei. Eta tarte bat, eta jarraian itzuliko gara eguneko solasaldiarekin, gaurkoan gurekin izango ditugu Esti Linanez eta Maianen Ferreira, orain arte. Kaixo Jasmin, gaur Sakanara goaz, Altsasura hain zuzen ere. Altsasu, Nafarroa garaiko mendebaldeko udalerri bat da. Euskal Herriaren erdigunean dagoen Burunda Baiarakoa.
Gainera, Ziordin dagoen Amarauna gune autogestionatua ezagutzeko aukera izango dugu. Potroetara arte gaude, nahi ditugun gauz guztiak. Orduan, azal, zu zara margolaria? Bai. Zentzokigu artista zarela? Bueno, artista, zikintzen dituk lienzoak. Erlatiboa da, Borroka ezazu, gurekin batera, gu garelako. Eta zu, irakasle edo ikaslea zera? Bietatik, bai. Klaseak emate ditut eta baita ere klaseak jaso bai. Eta ze estilokoa, bera? Batez ere garaikidea. Gehien gustatzen zerean dantza garaikidea, baina baleta ere asko egiten dugu. Eta, pixkat okurritzen zaiguna, ez? Momentuan, bai. Eta kulturaz ari garen ez, ezin dut ezkutatu zuzare bertsolaria. Altsasun bertsolaria. Bai. Altsasun bertsolaria asko daude edo ez? Altsasun jaiotzen ari dira bertsolariak. Proiektu hori zer da? Hau, Amarauna. Amarauna? Gure autogestionatu bat. Eta nola sortu zen gune hori? Borroka ezazu, gurekin batera, gu gerala EH sukarra. Gelditzen dudanean eguzki izpiak urpetzen du nire azala, nire hori dorrea zuntzitzen dudanean, aire berriak garbitzen ditu nire ezpana. Mire
egunero legez, solasaldiari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu alde batetik Maialen Ferreira, eguerdion. Eguerdion. Eta bestetik Esti Linares, eguerdion. Eguerdion. Emakumeen arteko mahai honetan, martxoak 8 hizpide nagusia, noski, emakume langilearen nazioarteko eguna, eta pandemiaren ondoren, aurreko urteko geldialdiaren ondoren, kaleak hartuko dituela berriro ere aldarri feministak, eta duela 4 urteko greba feminista ere gogoan, gaurkoan ere zaintza lanak zentralitatea hartuko duten honetan, begi bat ere Ukrainako gerra horretan jarrita hainbat eta hainbat gai, jorratzeke gaurkoan, nola ikusten duzu gaurko eguna? Bai, gaurko eguna emozio beti bezala, martxoak 8 da egun bat, non batez ere egiten duguna da konektatu beste lehen zeuden emakumegan eta berriro gogoratu egin dutenak, eta azken finean hemen gaudenok eta daukagun posizioa eta daukagun eguneroko eta gaurko egoera da lehenetik egon diren emakumeak pixka bat gogoratuz eta erdigunean jarriz, baita ere da beste egun bat alde batetik hori gogoratzeko eta beste aldetik errebindikaziorako, orduan erdingunean oraindik ere ipini behar ditugu hainbat gauza eta hainbat erronka ez dauzkagunako oraindik ere, ez da sortatuta, asko hitz egin dugu, gauza asko egin direk eta egia da, baina beste aldetik gaude bizitzen kultura simulakro batean, non badirudi gauzak aldatzen direla, baina putzuan eta hor sakonean daudezen oraindik ere hainbat erronkak oraindik ez ditugu aldatu. Alde batetik zaintza aipatu egin duzu, hor zaintza, oraindik ez da hainbeste gauza dago, zaintza hitzea egitearren, nola zaindu alde batetik gure buruak, gure limiteak, gure erdigunean ipintzen, zaindu adibidez, beste erlazioengatik, erlazio violentoengatik, baita ere nola zaindu beste pertsonengan, beste pertsonei, nola zaindu sistema, nola zaindu estatua, nola zaindu, daukagu oraindik ere erronka asko, eta beste aldetik elkargurutze ikuspuntu hori nola txertatu zen, eta lehen aipatu egin dodan moduan, egia da, gogorazten ditugun, hainbat emakume, baina normalean gogorazten ditugun emakumeak izaten dira, oikoak direna, emakume mendebaldekoak, txuriak, eta hortatik elkargurutze hori ipintzea, eta nola suertatu martxoak 8ko horrelako egun batean, hainbat, anistasuna, eta anistasun hori baita ere erdigunean ipintzea eta akordioak ailegatzera, nik uste dut baita ere dekogula erronka oso zail bat, nola emakume desberdinak, eta azkaur hitz egiten dugu emakumearen eguna, eta emakumeak anitza gara, emakume desberdina gara, eta hortatik egun hau, emakume desberdin eta anistasun horiek nola ipini erdigunean, eta hori diskriminazio desberdinak direlatan nola suertatu eta nola akordioetara heldu eta nola emakume desberdin horiek eta anitz horiek ikusteraztu. Hor dago uste dut aurranka oraindik ere garrantzitsu bat. Bai, arrazoi daukazu gainera, niretzako oso garrantzitsua da, zaintzaren asuntua, salatzea, hemen Bilbon adibidez eskatu behar da zaintza sistema publiko eta unibertsal bat, eta egisa da emakumeak garela zaintzaren sistemak lan egiten dugunak, baina ze emakume lan egiten duten zaintzan, emakume migranteak, errekutsu gutxiko emakumeak, hori salatzia bai oso garrantzitsua da, eta nik adibidez, egisa da pausoak eman ditugula aurrera, nik adibidez akordetan naz, jala 5 edo 6 urte, egun honetan, igual hainbat gizonek zoriontzen gintuztela, zorionak emakume aguna dela, eta ni zan, ez dut nahi ni zoriontzia, ni errespetatzia nahi dut. Eta hori, dirudienez, aurrera pauso bat eman da horri buruz, baina gaur, barregura ematen ez hainbat eta hainbat enpresa sare sozialetan morea jartzia euren logoa eta gero zer egiten dute, ez dute zebez egiten emakumeen berdintasuna lortzeko, aurrera pausoak daz, baina bai erronka asko ditugu. Esan bezala, gaurko egunean zaintza lanen aitorpen eta prekarizazioari aurre egiteko baldarri hori nagusi, baina baita ere indarkeria matxistari aurre egiteko, eta hain zuzen ere gaurkoan, atzokoan bertan bera gelditu ostean, gaurkoan hasi da Kote Cabezudo, argazkilariaren auzibide nagusiaren aurkako epaiketa, hain zuzen hainbat eta hainbat emakumek salatu dute sexu abusuak egiteagatik, 32 delitu egozten dizkiote guztira, hain zuzen ere, eta abokatuak ez nahi duena, edota baieztatu nahi duena da,
hainbat eta hainbat emakumek pairatu duten hau sistematikoki eta aurretiz pentsatuako estrategia bati erantzuten diola. Entzun dezagun abokatua. La justicia no puede permitirse plazos de instrucción tan grandes en situaciones tan lesivas para víctimas de este tipo de delitos. Hemos vivido una instrucción farragosa con demasiadas resoluciones no ajustadas a derecho que han incrementado la victimización de estas mujeres. Lo que pretendemos acreditar es que Cote Cabezudo empleaba la fotografía como vehículo para consumar el abuso sexual. Las siguientes sesiones era cada vez con menos ropa, con ocasión de colocarte alguna prenda aprovecho para tener algún contacto. A medida en que él veía vulnerable a una víctima, pues el objetivo final era el abuso sexual. La esperanza de las víctimas que sí están personadas es que la condena sea lo suficientemente elevada como para que Cote Cabezudo nunca más disfrute de libertad. Beste adibide bat besterik ez, emakumeek pairatzen dugun indarkeria horren adibide, nola ikusten ari zarete auzia? Oso harrigarria da, ez? Ehun eta 52 delitu de abuso sexual penetrazioarekin salatzen dute, eta 17 emakume salatu dute, baina bebai euren atzean emakume asko da, ez? Eske niretako emakume bakarra baldin badau, bebai da superfuertia, ez? Eta badirudi sistema honek ezkutatzen dauela balako gizonak, ez argazkilaria dalako, famatua dalako, ezaguna dalako, ez? Eta niretzako bebai aztertu behar dugu, ez? Zenbat eta zenbat gizon erasotzaile daz, igual politikoen atzian, enpresarioen atzian, ez? Sistema honek ezkutatzen dauenak eta gure salbatzen dauenak, ez? Hori bebai, igual ikusiko dugu, guren artean zenbat daz. Abuso sexualari buruz hitz egiterakoan eta gaia ondo jorratzeko alde batetik ipini behar dugu nola dagoen gure sistema eta gure sistema zer ezarri duen. Argi egon behar, edo emakumeok ez da, argi izan behar dugu gure sistemak legitimatzen duela abuso sexuala. Eta legitimatzen du, non adibidez gure gizartean bertan, ez da, bai pelikulen artetik, bai kultura bat ekartzen duena, non abuso sexualan guztiz normalizatuta dagoela, ez da. Eta hortatik hori ikusteraztea da, lehenengo gauza zenbat, ez da, zenbat pelikula ikusten dugu, non bortzaketa bat gertatzen den, eta hor bertan gertatzen da, eta da, eszenatoki bat bezala izango balitz bezala. Eta hortatik gure kulturak berak, oso normalizatuta dago eta legitimatuta dago. Eta gero, klaro, pentsatu behar dugu baita ere bortzaketa eta abuso sexualak direla eta gehienak gure epikotetan gertatzen direla. Eta hortatik hasi behar gara bertatik, hau da, ikusterazten zer den abuso sexuala, desnormalizatzen, honi buruz hitz egiten, eta bestaldetik beste legitimazazioa eta hor, bai, orain dela 3 urte ekarri egin zuenak, San Fermineko kasua, hor ikusi behar genuena da, nola dagoen gure legea. Eta hor bai dekogula erronka bat, non denok pentsaten genuen, momentu hortan gauzak aldatu egingo zirela. Non adibidez jadanik ez litzateke joango penalatik baizik eta egongo litzateke hor lege konkretu bat hau aldarrikatuko egingo nuena eta gainera legeztatu egingo lukena. Baina ez da ezebez aldatu, oraindik ere gaude, eta hori da harrigarriena gaude, abuso edo agresio sexualaren baitartez desberdintzen gauzak. Ez dago ez da bortzaketa hartuta gure legedian. Eta horrek ekartzen diguna da guztiz vulnerableak egotea eta legitimazio hori ekartzea. Claro, ze gertatzen da horrelako egoera gertatzen diren horren, azken finean dagoena eta zu jaso izan dozuena eta gero sistemak ematen dizuna, bai edo bai berriro biktima egingo dizu. Nola dagoen, bakarrik nola dagoen sistema eta legearen sistema antolatuta. Eta hortatik hor dago beste erronka bat non, bai ipini behar dugu gure fokua, baina bai begira atzerantz, eta justo San Fermineko kasua gertatu egin zenean, hor mai gainean ipini egin zen gauza oso larri bat. Eta pantzaten genuen askok, eta atera gehien ginen, hori aldatzeko, baina ikusi egin duguna eta sistemak bueltan eman diguna da, berdin jarraitzen dugula. Eta oraindik ere, justifikatu egin behar dugu desberdintasuna abuso eta agresio sexualaren gainen eta gainera ezartuta adibidez zer den bortzaketa bat. Eta are gehiago eginda lege bat konkretuki hau legeztatzen duena eta da sistema penalean zertatzen den zerbait beste gauzak ezberdini bezala. Urto eta
abuso sexual bat berdin-berdin hartuta. Eta hor dago, itzenezko arrazoi, eta hor ikusten dugu oso aparentea dela, eta oraindik ere aldatu egin behar ditugun gauzak. Bai, zuzen horren gainean hitz egin du gaurkoan, Maria Gorosarri kazetariak eta horren salaketa ere egin du, sexu abusua, orain, sexu abusua besterik ez dela eta sexu erasoa legean ez dagoela jasota besteak beste, eta baita ere adierazi du indarkeria matxistari aurre egiteko aldarri hori badela feminista guztiak batzen gaituena. Gaur egun korronte feminista guztiak batzen dira hauze bera da, indarkeria matxisten aurkako borroka bateratua. Aipatu dozu, Kote Cabezudoren hauzia, eta niretzat hori ere eredugarri da, behitu ze salaketa den, zeintzu diezan egindako eta berari leporatzen zaizkion delituak, eta hala ere zigorra zein izango da. Zergaitik, Espainiako legeak bereizten dituelako abusu eta erasoan artean. Abusua izango litzateke gure ohorean eragiten ez da bana, eta horrek esan gure da, lo gaudela edo drogatuta gaudela bortzatzen gaituztela, eta alderantziz erasoa indarkeria dagoenean. Eta kasu honetan, epaileak eta legeak berak aurre ikusten dau, Kote Cabezudoren lekukoek kontatzen dutena, hor ez dagoela indarkeriari. Bai, ez tapenak, ez? Ikusten ditut Mariaren adierazpenen ondotik. Ez gainera justu abokatuak, defentsak eramaten dauenak, esaten dau, ez kontratuak zauela, argazki artistikoak ziela eta horregatik arropa gutxikoak, ez? Eta gainera, hemen bebai, salatzekoa da, ez, eurek errudunak sentitzen dielaz, eske sistemak errudun egiten ditu, ez? Bebai, San Fermineko kasuan, ez? Eske urten zan, kalera, Moskor zauen, ez dakit, beti gugare errudunak, gainera ezin dugu salatu, ez da existitzen, hemen eraso sexistak ez ezebez, legean ikusten da moduan, eta orduan, ez dakit, non dago irten bidea, zer egin behar dugu, eske, hemen 17 emakume daz elkarrekin, elkartu dira salaketa hau egiteko, eta hori oso zaila da lortzia, ez? Oso zaila da halako gauza bat defendatzia, ero esatia, ero bebai onartzia, ez? Hau pasau zait, familia esatia, ez? Igual sentitzen die, ez? Como engañadas, ez? Euren burua txartu ikusten dute, ez? Esatia, hau gertatu zait, eta ona da, bebai, euren artean laguntzia, eta euren artean kolaboratzia, baina oso zaila da lako kasuak salatzea. Bai, eta hor berriro ere, ez da? Zer gertatzen da horrelako zirrikituak uzten egiten dituenean legeak? Zer gertatzen da, klar, zuk justifikatu egin behar duzu alde batetik. Agresio fisiko bat pairatu egin dozula, penetrazioa pairatu egin dozula. Justifikatu egin behar dituzu, hainbat, ez da, nabardura zuretzako kalte egingo dizuna, eta bai edo bai errudun bihurtuko egingo dizuna, eta gainera berriro biktima, eta berriro biziko egin behar duzu zen, eta nola dagoen estipulatuta eta zertan, eta, klaro, hor zuk horrelako epaitegi batean, eta epaileak galdetuko dizu justo konkretu gauza horiengatik, zen eta hori ipintzen du legeak. Eta hor dago arazoa zenetan legean, hori ipintzen dago orduan sistemak, legitimatzen dago guk biktima egitea eta berriro errudun bihurtzea, eta klaro, emotea hainbat azalpen, non nabardura horietan sartu behar zara bai edo bai. Eta horrek suposatzen dituen kalte psikologikoak, benetan da, ez da bakarrik soilik pasau egin behar dodana, paso egin dodana, eta gainera, pentsau, guk txikitatik jaso izan dugun mesua, eta hor dago, la politika eta terror sexual esaten dena, dala, zuk beti jaso izan dugun mesua da, pairatuko egingo duzun txarrena, da bortzaketa bat. Ez, hombre, da hilketa bat da, txarrena pairatuko duguna da hori. Baina, klaro, zuk hori jasotzen dutzunean, da zure burmuina eta zuzeu eta zure gorputzarekin blokeatuko zara ziur. Zen eta hori eta jaso izan duguna txiki-txikitatik. Orduan, jazketa, vulnerabilitatea ematea eta gainera hemen kasu honetan beste nabardura bat ipini behar dugu. Hor dago, asimetria potere bat. Non, zuk azken finean hor zegoen, ez da, argazkilari batek, zeuden, ez da, neskak non, azten, eta gehienetan dira, azten zarenean, beldurra asko, ez dakizu, eta gainera, eta hori bineta kultura guztia da, jo, ez dakit, eta askotan gertatu egin zaigu. Zenbatetan, jaten gara, ez da, festa batera tokatzen, ez da, edukitzen digute, eta zer salatuko dezu.
baina zu txarto zure gorputzarekin eta txarto sentiaraz egin dizute. Baina hor dago koska, ez da alde batetik gizartearen ez da ikuspegia eta kultura aldatu egin behar duen eta erbindikatu egin behar ditugun eta bestelako ez da sentsibilizazioak egin behar ditugunak eta beste aldetik, klaro, erronka oso garrantzitsu bat dakigu legean, ez bakarri legean, baita ere epailean artean. Zenta, klaro, hor dago, bueno, bidirekzionala ez da faktore asko sartu egin behar ditugunak zen, eta baita ere epaiek, apokatuek eta bar, genero ikuspegia lantzea eta gero hori txertatzea horrelako ez da sententziak daude zenean oso garrantzitsua izango litzateke baita ere. Indarkeria matxistaz ari garela, nazioartera begira ere jarri behar gara, esan dugu lehenago ez, egunero daukagula begi bat jarrita Ukrainako gerra horretan, eta ondorioak pairatzen ari diren gizarte zibilian, horietako gehienak emakumeak eta aurrak. Egoera aztertu dugu Naiara Gutierrezekin, bera da zehar errefuxiatuekin elkarteko komunikazio arduraduna, eta aipatu digu ez da, zelan munduan barrena migratzaileak, emakumeak eta baita ere gatazketan hainbat eta hainbat indarkeriari aurre egin behar izaten dioten eta horien artean 2022. Urtean ere oraindik ere sexua arma gisa erabiltzen ari dela. Bueno, pentsatu behar dugu, Irazabaleko intze bertan esaten ari zuen bezala, ez zutela espero gerra hau, ez? Orduan oso nekatuta datoz, oso apurtuta bebai, atzeden hartu behar dute, egun hauetan oso arduratuta daude baita ere, denok bezala ez dakitelako, ez dakigulako zer gertatuko den, zenbat lusatuko den egoera hau bebai, nik uste dutala beste kontu bat ez, daukatena hor bueltaka buruan eta ea epe luzerako ote den egoera hau, beste krisi humanitario batzuek tamalez hala esan digute ez, hau ez dela egun batetik besterako kontu bat, horri bueltaka moten baita ere arduratuta bertan geratu diren beste zenidengatik, hoiz izango litzateke pizkatxo bat egoera. Eta beraien egoera administratiboa zein den bebai pizkat kudeatzen, galdetzen, horren inguruan informazioa jasotzen. Horixe beraz, Euskal Herrira tantaka iristen ari den Ukrainako errefuxiatu horien egoera, zehar errefuxiatuak aipatu duenez, eta hainbat erpinez, baina indarkeria matxistaren zutabe horretatik helduta, esti? Eta, posten edo ez, eta justo gaude ukitzen hau, martxoak 8an, baina nire guen super azerre Ukrainiako ez da, nola ukitzen ari garen berriro ere horrelako guda bat, egia da guda gaude badela eta informatu egin behar ditugula, baina super maskulinizatuta egon da gudaren komunikabideen egoera edo errealitatea. Bakarrik ikuste egiten dira berriro ere eta gainera nola ipintzen ditugun berriak. Emakumeak eta umeak berriz umeak leku berdinean ipinita, vulnerable berriro egin da guri, eta berriro biktima modun hartuta, non daude emakumeak baita ere igual borrokan horretan sartu egin direnak, eta bestelako emakumeak baita ere hor eztabaida horretan eta akordiotara aldiren emakumeak. Guztiz ikustezin egin ditugu berriro ere emakumeak, eta are gehiago sortzen ari diren indarkeri matxista guztiak horrelako guda batean, oso gutxi itzein da berriro ere emakume jaso egiten ditugun, horrelako indarkeriak eta zuzeneki abuso sexuala bedidadek, arma bezala hartuta edo ipintzen dugunean, eta bestaldetik emakume migrante bezala, gero, etortzen direnak, dira haiek, eta sortu egin diren, minori guztiei buruz, ez dugu ez da berbarik egin. Egia da, klaro, gaur eguna da, eta orduan baita ere bizibilizatu egin behar dugu, baina beste alditan eta beste egoeratan eta beste egunetan, askotan hitz egin da, Ukrainiako gudari buruz, baina oso gutxi berriro ere ipini egin dugu, eta izdatu egin dugu oso ikuspegi maskulinizatuta gudari direkin lotuta. Ni hemen bi gauza esan nahi nituzke eta lehena da, egisa da gatazketan emakumeak paper bat daukotela. Nik adibidez, Fanzan astean egon nintzen hitz egiten Jessica Trinidad, dela aktivista hondurina bat, eta berak esaten zozan, gizon aktivistak superondo ikusita daz, die eroe batzuk,
baina guk zegare, ez gu gare emakumeak, da gainera etxean utzi ditugu gure umiak, supertxarto ikusitagaz sozietate guztian, eta hori gertatzen da, ez? Emakume bazara, segatxik ezin zare sartu gatazkan, osea, gatazkak ez zaizkit gustatzen, ez? Baina gu bai badauku paper bat hor, ez? Eta beste gauza da, niri bai asko azarretzen nagoena da, hemen estatu mailan hainbat komunikabideetan agertzen ari dela hainbat pertsona, ez, espainiarrak eta daukiela bientes de alquiler deritzonak, ez, bertan, eta kezkatzen dira emakume hoien bai egoeragatik, ez, baina bakarrik euren semiak eta gainera elkarrizketa bat ikusi nagoen telebistan eta agertzen zen kazetariak esaten jo eta ama hori zuen semeen ama nun dau ez, ama ninaz, hori da emakume gestantia eta gure dugu ekartzia ona, ez pasetako, baina ezke bakarrik semia daukolako, ez? Hemen utzi behar dugu gorko solasaldia, plazer bat izan da beti bezala Maialen Ferreira eta Esti Linares gurean izategatik mila esker, eta jarraian eguneko albiste nagusia Carolina Suarez lankidaren eskutik, ondo izan. Amaikan, teknika arduradunak, kameralariak eta grafismo arduradunak emakume izena dute. Eta administrariak, edukien arduradunak, aurkezleak, kazetariak, teknikariak, sareen kudeatzaileak. Aldatu ikuspuntua. Segi borrokan. Martxoak 8, emakume langilearen nazioarteko eguna. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat